Proiektu hau guain dela 3 urte hasi nun, Amiltzaren Lorratza liburua eta Guda gure guda liburua. Alde batetik Amiltzaren Lorratza da poesia formato klasikoko liburu bat, eta hori garatzen hain nitzenen, konturatu nintzen beste liburu bat suertatzen ari zala, aforismoen liburua eta fotoliburu bat da ere bai, ez? Orduan alde batetik daukeu Amiltzaren Lorratza dela poesia klasiko liburu bat, barrualdea bai dala kaineroa, eta gero Guda gure guda fotoliburua. Poesia egiten hasi nintzen, ze etorri zitzaian epifania bat bezala, eta ni ez nator literatura edo poesia mundutik, ni arte mundutik nator, eta filosofiaren mundutik, baino egun baten bai suertatu zitzaian poesia idaztea, ze euskerazko hitzak etorri zitzaizkidan ahora, ez? Eta orduan hor hasi nintzen, Amiltzaren Lorratza proiektuarekin hasi nintzen garatzen, poesiak lantzen, eta beste aldetik paraleloki aforismoak atea zitzaizkidan eta hitz jokoak ere. Orduan hor konturatu nintzen beste liburu bat ateatzen naizala, hau da Guda gure guda liburua alegia, eta bueno, historia hortik dator, Amiltzaren Lorratzaren izenburua ere hortik dator, ez, nire historia, zenik ez dauket gidalibururik, orduan nik gauzak egiten ditut, eta bukatzerakoan egin detena gidaliburu bilakatzen da, ez? Orduan Amiltzaren Lorratz hori, behin egin nuen, idatzi nuen liburu hori, guain hemen ikusten dezakezue gidaliburu bezala, ez? Eta horren historia hortik dator. Guda gure gudan liburua argazkik Ekaitz Jairikerenak dira eta Paula Ruseienak, bata Beasainen bizi da eta bestea Madrilen, eta bai Berlinen, Madrilen, Bartzelonan eta Euskal Herrin ateatako argazkiak dira, eta aforismo hauek kalen marraztutakoak dira. Orduan, bai oso kuriosoa da nire tipografia ikus dezakezu ere bertan, oso nire kaligrafia, lehen urten adibidez ikusi ahal izan genuen hemen azokan, eta aurten hemen bi liburu hauek aurkezten, ezta?